Eta gaurkoan Iruña aldera joanen gara, izan ere Iruñeko udala geltoki proiektua abian jarri egin du Iruñeko autobus geltoki zarrean. Horretaz arduratzen den zinegotzia hementxe dugu gaurkoan, Patricia Perales, ekonomia jasangarriko zinegotzia. Arratsaldeon. Arratsaldeon, eta mila esker gonbidatzeagatik. Eskerrik asko zuri. Bueno, konta iguzu, geltoki proiektu hau, badakigu hor obretan zabiltzatela autobus geltoki zarrean, baina aspalditik hasi zen proiektu hau, noiz hasi zen, eta nork ekarri zuen ideia hori Iruñeko udalean? Bueno, esan behar da, proiektu hau ez dela berria, badator aurreko legealdietatik, eta, bueno, ekimen hau edo proposamen hau etorrei zen eragileen eskutik, ez dakit, dakizuen edo, baina Reasek aurkeztuzun beste eragileekin batera osoko bilkura baten. Eta beraiek ikusten zuten toki oso atsegina zela, tokia ezin egokia hainbat gauza egitekoa da. Esate baterako azokak edo ikusten zuten, baduela kriston sarma eta hor badaude takiak eta noizean behin beti erabili izan dire, ez? Azoka puntualak egiteko, baina ikusten zuten, utzik egonda, hainbat erabilera eman altzela. Eta, eraman zen osoko bilkura batera, aurreko legealdian esan dudan bezala, eta hor gehiengoarekin onartu zen, bazegola proiektu politua, amankomuna hainbat eragileen artean, beraz, aurrera eraman altzela, ez? Garai hartan dakigun bezala UPN zegoen gobernatzen, eta UPN-ren jarrera garai hartan zen, osoko bilkuran onartzen ziren mozio gehienak ez zitula kontuan hartzen, eta kasu honetan gertatu zen gauza bera, ez? Nahiz eta gehiengo osoa izan, kasu honetan ere, sozialistek ere bozkatu zuten alde, proiektu hau kasoi batean geratu zen, ez? Eta orduan, egin genuenean gure programa elektorala, ikusi genuen proiektu hau oso polita dela, ez zela, eta berreskuratu behar genuela, eta orduan hori egin genuen, ez? Gu eraman genuen programan, eta gero aldaketa burutu zenean, beste taldekin ikusi genuen, bazela momentua errekuperatzeko proiektua eta aurrera eramateko momentu egokiena, ez? Hori, zergatik, ikusten dugulako proiektu helburua oso polita da, eta gero beste alde, ikusi izan ditugulako hainbat eraikin, ez? Udaletxearenak, hor geratu direnak utzik, inolako erabilerari gabe, eta guk ikusten dugu olako espazioak irekitak egon behar dira, eta baldin badago, ez? Herritarren eskaera zuzen bat, ez erantzutea. Eta hori da egin genuna. Orduan, horra zen pixka bat abia puntua, eta, nik hartu nun nire arlotik zergatik, helburu nagusia proiektu honetan bada ekonomia solidaria bultzatzeko, eta hori da lan ildo bat gure arlo barruan, nahiz eta gero ez, transbertsala izan. Beraz hor, hasi ginen talde bat sortzen, eta hilabetero biltzen ginen, hau pixkat burutzeko. Eta, nik uste dut, prozedura ere oso polita izan dela, eta oso aberatza, hasierako momentuan, elkartzen ginen 4-5 eragile udaletxeko ordezkariok, eta gero ikusi genuen, nola ez, gehitzen ari ziren hainbat eragile, ez? Arlo guztietatik, kulturatik zetozenak, eta hor garatu da, ikusten zeina proiektua, nahiko garatua zegoela, eta gure ardura zen ikusi eta hor zerbait egin behar zela, eta gainera arlotik ja esan genuenean zerbait, irekita egon behar zela tokia, euskara pilo bat jasotzen ari ginen arlotik, esan genuen, guazen hau irekitzera, baina irekitzeko momentuan ikusten genuen erreformak egin behar zirela, ez? Hainbat baldintzak ez zirela bete, eta segurtasun baldintzak esate baterako, moldaketa batzuk egin behar zirela, eta hori da egiten ari garena momentu honetan.
prozesu guztia hau egiterako orduan, aipatu duzu ekarpen asko egon direla, hilabete luzez lanean egon zineten, forogak eta jende askok parte hartu honetan, prozesu guzti hori erresa izan da, eta berazgarria, irekia izatearena eta jende desberdinak parte hartzearena. Bai, izan da, nire ustez, hau nik esango nuke irekiteako lehenengo prozesua izan zen, pixkat zuzenean eragileekin lan egiteko, eta izan zen oso erresa. Oso erresa, nik uste kasu honetan helburua oso garbi zegoela, ez? Claro, aldin baduzu helburua oso zehazturik eta kasu honetan bada hori irekitzea, jendea oso ondo daki zertara datorren eta motivazio zehatz batekin. Beraz, oso aberatsa izan da. Hemen, hasieran, ekonomia solidaria kostatu zitzaigun pixka bat zehaztea, zer sartzen zen bakarrik ekoizlenak edo bakarrik hor enpresa horietan daudenak, adibidez erreaz, ikusten genuen ekonomia solidaria asko sanitzagoa dela eta irekiago, azkenan bada kontu bat transbertsala non badute tokia kultur eragileek edo edozein eragile edo etekinak atera nahi ez duen edozeinek eta gero, nik uste dut ekonomia solidaria bultzatzeko bada eredu ekonomiko berriak, aztertzea, non helburu nagusia da gehiengoaren onespena lortzea eta kapitalismotik aparte doan beste proiektu interesgarria eta hori da egiten ari dena. Beraz, lehenengo proiektua izan da, hola modu irekian egin duzuena, asko ikasiko zenuten, honi esker? Bai, ikasi dugu asko, eta esan behar da ere hor dago mahai gainean eta aurkeztu ziguten proiektu bat, baina proiektu hau ez dago itxita. Hau da, badaude bi atal nagusi eta bat izango litzateke barrukoa, barruan geratzen dena, hor guk lizitazio baten bidez planteatuko dugu kudeaketa hori egin dezala eragile batek edo asko, baina proiektu baten barruan, eta gero dago kanpokoa. Kanpokoa badakizue, hor daude andenak, erdikoan hor daude kolumpiak, baina badago hor ondoan erdian geratzen dena beste bat. Eta kriston erabilerak izan alditu, eta adibidez kudeaketa hori egingo dugu udaletxetik. Hau da, eskaera asko jasotzen ari gara, eta obrak egin baino lehen hainbat kontu egin ziren, azoka ekologikoa adibidez, artiz hauek ere egin zuten azoka polit bat, eta ikusten dugu, hori ere herritarrendako izango da. Hor, ekimen agian puntualagoak egingo dire, egun batekoak, asteburu batekoak, edo aste batekoak. Eta hor ere, ekimen kulturalak sar daitezke edo. Nola geldituko da? Guk buruan dugun autobus geltoki zarra. Geratuko da oso polita. Esan behar da ere zen, entzun dugu, badagola beldurra eta orain, nola geratuko den, kriston berrikuntza egingo den, edo saiatu gara mantentzen zegoen moduan. Aurrekoan batek esaten zen, baina egongo da, hor erloju mitiko hori, hor dago erloju mitiko hori mantendu da, eta gure asmoa zen ahalik eta gutxien aldatzea. Hau da, ikusiko ditugun ere garai hartako pertsianak mantendu dira, eta hor takila bakoitzan gainean jartzen dugu, La Villavesa, Ronkaleza, eta hori iruditu zitzaigun ez genula kendu behar, guretzako toki horrek kriston zarma duela, guztiondako nik uste baduela bere lekua eta orduan, hori mantendu da. Bakarrik, obra nagusiena eginda kafetegian, hor ez bai ziren neurriak betetzen, eta bai egin behar zela kriston aldaketa hori martxan jarri alizateko. Alde batetik, esango nuke, barrukoa ere hor daude takilak mantentzen diren dauden bezala, baina gero
ziurezki ordenagailuak joango diren, orduan, olako editurak hori da, fusio bat, gero teilatuak jistea, baina printzipioz zegoen bezala mantenduko da, baina bai, obra nagusiena esan dudan bezala kafetegian, hor kafetegi bat egongo da, eta gero egongo da beste satitxo bat, beste gelatxo bat hor, tailerrak egin alizateko, eta ez dakit gogoratzen zarete, baina kanpoan bat zegoen takillak gordetzen zituen beste gelandi bat, eta hori egokitu da, gela... Erabilera nintzeko hori da, eta hortan hor egingo dire hitzaldiak, edo pelikulak ikusteko aukera, edo formakuntza, edo tailerraren bat, eta hori ere, ez da, hori egongo da irekita pertsona guztien dako, hau da, naiz eta ez, hor suposatzen da, barrukoa, bai kafetegia, bai takilena, talde batek eramango duela, gero ere barrukoa eta bai zati hori edo barruan geratuko diren espazio libreak ere izango dira guztiondako, ez da emagun badagola talde bat eta asteburu baten egin nahi dula hitzaldi bat edo tailerraren bat, eta hori bai, beti izan behar da filosofia honekin. Izan behar du zer ikusirik hori ekonomia solidaria. Baina hortan, printzipio hauekin, edo hor markatu diren printzipio hauetan sartzen dira eragile gehienak, ez edo. Hemendik aurrera, azaran hasi zenituzten obrak, ez badakizue gutxo graberan ez bukatuko diren? Badirudi maiatzarako izango dugula irekita. Hala espero dugu, jendea dago irrekitan, edo bereziki udaletzean esan dezakegu jendea, erabiltzen zituenak, espazio horiek, baduteiak kriston interesa, hainbat azoka, aurrekoan adibidez ekologikoek, ekoizle ekologikoek, deitu ziguten interesa dutelako montatzeko alik askarren azoka bat, eta espero dugu egun hauetarako egotea maiatzarako, gero badakigu obretan zer gertatzen denez, eta agian atzeratuko da, baina printzipioz gero uda ere izango da egokitzapen prozesu bat, eta gure asmoa da irailetik aurrera hastea funtzionamendu osoarekin, eta hori ere iragarriko dugu, baina jendeak jakin dezala hori izango dela ere gure asmoa da bihurtzeko herriko plaza, hau da, badakigu neguan, behar da olako toki bat, pixka bat babestua, eta bada giroa hor badakizu Kolunbia daudela, eta gero baldin badago kafetegia, hor hainbat ekimen egongo dira, hor espazio hori jendeak erabil dezala. Ekimen kulturalak, sozialak, azoka, artizauak, ekoizlek erabil dezatela, edo. Beti ere ekonomia solidarioarekin lotuta baldin badaude. Hori da. Kasu honetan hemen ez dauka zentzurik, enpresa pribatu bat etortzea eta esatea, nik egin nahi du nire promozioa espazio honetan, egia esan da, ez du tokirik izanen. Izango ditu, alde batetik kafetegia, eta kafetegia ere asmoa da montatzea printzipio batzukin, hau da, slow food edo olako zerbait montatzea, tokiko produktuaren sustapena egitea, eta gero tokiko produktuek ere izan behar dute toki berezi bat kasu honetan, ekoizleak, artizauak, eta gero hainbat eragile, kulturan aritzen diren hainbat eragile produkziorako edo kultura konpartitzeko hiritarrekin jakin dezatela hori izango dute toki bat. Beraz, protagonistak batez ere hor, ekimenak eta antolatzen dituztenak izanen dira oso anitzak, ez? Pixka denetarik egonen da. Hori da. Horre utzi duzu atea irekia pixka bat, aipatu dugun ekonomia solidario hori horri lotuta, izan daiteke denetarik. Denetarik, hori da, izan daiteke hori ekoizle ekologikoak adibidez, gero artizauak, edo
Baina, bueno, artisauak, artistak ere bai, artistek ere izango dute hor tokia, bada espazio politu bat edo, pues nahi baldin badute, handia da, bai, ematen du jokua, eta gero, pues baldin badago ere kafetegia irekita, eta nik uste dut hitzaldiak, erakustaldiak ere egiteko, edo tailerrak, edo. Osongi, pentsatu duzue pixkat nola antolatuko den erabilera hori? Hau da, astean zer irekita, asteburutan... Bueno, gure asmoa da beti irekita izatea, ez? Gero, klaro, hor, esan dudan bezala, lizitazio baten bidez egingo da, noski irekita egon beharko da. Agian astean zehar goizetan planteatzen da gehiegi izango dela, jende gutxi joango delako, baina printzipioz herriko plaza bihurtzen bada eta toki, gune interesgarri bat, hainbat gauza eskaintzeko, zalantzarik gabe asteburutan, bai ala bai egon behar dela irekita, eta hori gainera ikusi izan dugu orain arte, ez? Eskatu digutena beti da asteburutan, azoka bereziak egiteko, eta gero, imaginatzen da, arratzaldetan ere egongo dela irekita. Dena den hori, guk momentuz olako gauzak ez ditugu zehaztu, guk baloratuko duguna izango da proiektu amankomun bat. Bai, mahai gainean badago bat, baina lizitazio baten bidez egingo da, gero ikusiko dugun gehiago aurkeztuko diren, eta elkartzen badira, batera agile olako proiektu bat garatzeko, egingo duguna da, aztertzea ze proiektua dauden mahai gainean, eta aberazgarriena eta interesgarriena izango da irabaziko duena. Osongi, beraz maiatzetik aurrera. Izanen Hala espero dugu, gutxo gora bera, ja, honetaz disfrutatzeko. Oraintxe bertan itxita dago, ez? Orain itxita, bai, oraindik falta da. Zan duzu aukera ikusteko barrutik? Bai, egon ginen asteazkenan egin genuen bisita bat, hori teknikariekin, eta badoa zela, eta polita da ikustea nola aurreratzen ari den hori. Nahiko adibidez kafetegian obrak nahiko berde daudela oraindik, baina gainontzekoan hori komentatu dana eta kiletan ere bakarrik da teilatua jaistea, hori argia sartzea ondo eta holako eta gero segurtasun neurriak hori egoki ustea eta... Osongi, Patricia, mila esker xala telebistan iztetagatik eta kontatuko diguzue ben bukatuta ea ze nolako martxa ematen diozuen. Ikusteko zuzenean eta mila esker zuei.